Kaixo, ongi etorria gure aste arte saiora. Gaurkoan gurekin Andrea dugu eta elkarrizketa bat erakutsiko dugu. Kaixo Peru, gaur Miren Gaztainaga egin diogu elkarrizketa eta horrengo bideoarekin gaurkoan gurekin Miren Gaztainaga egongo da. Arte ederrak ikasten ari zela. Aktoresa izan ez zuen erabaki zuen. 39 urteko iruntarra. 1989 urtetik antzerkiaren munduan ibili bada ere, telebistan Martina programa eta Goenkale telesailan bezalakoetan aritzeko aukera izan zuen. Zinean berriz, El Guardián Invisible bezalako pelikuletan aritu da. Gaurkoan gurekin Miren Gaztainaga etorri zaigu gurera. Egunon, Miren. Egunon, kaixo. Orain galderekin hasiko gara. Konta iezaguzu, noiz era kontziente aktorea nahi duzula. Nondik pizten zaizu grin hori? Egia esan ez dakatola momentu bat oso klarua eta oso argila, sentitu nula. Ni beti ofizio honekin izan du sentsazioa nere buruari utzi diodala, juten, sortzen ziren oportunidadeak eskutik hartzen nola bait, eta bapatean igual urte asko pasazien, desan ostras, aktorianaz, eta ja onartzeko momentua iritsi dela emateu, ez? Beti igual izan txikitan alako nahi bat, baina ez da ez pentsa oso idealizatutan akanik lan hau, eta izan da asko jarraitzia hola suertatu dira aukera batzuk, eta aukera horiek hartu ditut, eta bapatean ikustezea ofizio baten barruan oso zure lekuan sentitzen zela, eta onartzezu aktoria zela. Ba ez egoen aurrikaririk zure familian? Ez. Bueno, nire osaba batek bai itzantzun, aspaldi entzun egon zan antzerkitaldi batean, ze beti esan izan dit, baina bereziki ez. Arte ederrak ikasten ari zinela, Lipusekin egin zenuen topo. Eta hor ematen dituzu aktore bezala lehen pausoak. Nola izan zen prozesu hori? Bai, hori oso grazioso izan zen zenik, nire amari esan nion karrera aukeratzerak orduan nik arte dramatikoa nahi nula. Eta amak esan zian karrera batetzala. Eta orduan hasi nintzen arte ederrak. Eta orduan nintzen Bilbora arte ederrak ikastea. Baina udaran, Euskal Herriko Udako Unibertsitateko garaia iritsi zanean, aukera zegoen iteko teatrua udaran, egun ez? Eta izan orduan zuzenian, eta orduan hor Lipus ezagutu nun. Eta izan zen, klaro, azkenian zuk zehozer nahi dezunean, nabaitzen da horrek zure barruan dakan indarra, eta oso importantia da hori entzutia, ez? Eta orduan aukera izan unean, eta bera agertu zanean, izan zen taller batian, oso taller normala, eta bea kasualidadez Bilbon zeon, nire Bilbon egon ikasten, da izatzen, aprobetxatu nahi etego erau, porque bai hauntzan oso ondo ulertu genuen elkar, eta apur bat jarraitu nion, ea berak tailerrak noan ematen zituen, bildu ginen, Bilbon zen nolako espazio alternatibo batian, eta seginen teatro egiten tailer batzutan, da hor jasi zen 8 olibeti poetikoak izan zela gure lehenengo antzezlana. Eta netzako antzerkiola imaginario eta Lipusekin topo egitea izan da, oso importantia, ze nire formakuntza ez da eskola batetik etorri, aktore formakuntza baizik eta esperientziatik etorri da asko. Orduan, nire lehenengo urtiak oso intensuak izan ziren Lipusekin batera eta antzerkiola imaginarioarekin batera, eta hori izan da nire eskola, ulertu dut antzerkia zer dan, talde lana zer dan, dauzkan gauza ederrak eta zailak ere bai, eta nik uste dut formakuntza hortik etorri zaidala, bai persona bezala eta baita aktore bezala ere. Zer proposatu zuen orduan, bi hitzetan antzerkiola imaginarioak zuretzat? Bai, apur bat hori, eskola izan zen, ulertzea ikasi nuen zen ofizioa, aktore ofizioa, zikera da antzerkiola imaginarioa zen talde bat, non igual 10 bat pertsona geunden, eta zereginak oso banatuta zeuden, oso talde lana egiten genuen bertan, ez? Lipus nahiko zuzendaritza artistikoaren figura eramaten zuena zen, baina gero oso banatuta zegoen dena, orduan kooperatiba egin ginen, enpresa moduko bat sortu genuen, egiten genuen danetarik, garai hartan, eta izan zen, pila bat ikasi nuen leku bat, eta gainera nerekin da nere egiteko moduarekin oso bat zetorrena. Era beran ero kainero izan zen, eta gogorrare bai momentu batzutan, ze 20 urte dauzkazunean, ja badakizue, zaude indar askokin bizitzan, ez, da utopia pila bat dauzkazu, eta ilusio asko ere bai, eta ametsak, ez. Eta orduan izan zen, guzti hori nola errealidade batean aterrizatzen joan. Eta ondoren zinean, zein pelikuletan hartu duzu parte?
A ber, parte hartu dut lehenengo, Lasa eta Zabala nolako papel txiki bat izan nuen, gero Igelak filman baita ere, eta gero El Guardián Invisible. Eta zinea pantailan bizi dugunontzat, zer da pelikula bat grabatzea, nolakoa da rodaje bat? Oso ederra da. Ze, nahiz da, gure lana berdina dan, kontekstua erabat aldatzen da. Antzerkia da askoz ere ez da ginen esplikatu gorputzekoagoa, bisteralagoa, oso zuzenekoa da, oso bizila bezala da, eta zinean dauna asko da, daolako konzentrazio bat sortzen da zure inguruan, ze azkenean oso 10.000 gauza oso delikatuak daude, ez? Bai, argia, soinua, irudia, aktorearen lana. Orduan dago, lantalde handi bat, baina konzentrazio handiarekin lan egiten da. Orduan oso lan esparru berezia bezala bihurtzen da. Eta da beste mundu bat, ze azkenean, igual, ensaiatzen duzun puntutikan pelikula bat, gero rodatzera zoaz, gero pelikula egiten da, gero pelikula estrenatu egiten da, eta orduan hor dauzkazu oso bidai desberdina eta intensoa da baita ere. Gaur egun antzerkian zaude berriro, zer duzu esku artean? Aurten oso urte polita izan dut, ze Arriaga Antzokian egon gara lanean buru belarri, eta egin dugu garaizekenak, orain Donostin gaude maiatzaren 15, 16, 17 eta 18 Vitoria Eugenian. Hau da, Ibsenen Hedda Gabler obra klasikoaren egokitzapen bat. Gero egin dugu baitaren Macbeth, Donostian egon ginela, eta baitare indegu oain duela gutxi Dido eta Eneas dela opera bat, alako opera tantzerki barrokoaren nasketa bat. Eta orain, hemendikan aurrera, hurrengo urteari begira, Arriaga Antzerkiarekin jarraituko dut lanean, eta baitare daukagu Madre Coraje, Bertolt Brechten antzerkilean bat, horren egokitzapen egingo dugu, eta badaki daudela beste gauza pare bat, baina Lorcaren lan bat, klasiko artean ibiliko gara, baina antzerkia tokatzen da buru belarri. Aktore gehiago izan ditugu programan, eta galdera hau egin diegu. Nola prestatzen duzu pertsonai bat? Hor, ni nahiko intuitiboa naz. Lan itxeak orduan, ezakatolako metodologia itxi bat, razionala, ez nahiko intuitiboan, adibidez, Igelak pelikulatea zanean, bai beti dago igual informatzea zuaz, ea tokatu zizun personajean kontekstua nolakoa den. Eta nire kasuan izan zen adibidez, bazan personaje bat, alako baitxe okupatu batean bizizana, ideologia askokin, okupazioaren inguruan, eta hola planteatu zian zuzendaria personajea. Ordu junitzen, lagun batzun gana, behaiek olako bizimodua dakatena, batxe okupatu batean bizi die, oso bizitza kolektiboa dakate, eta batzutan juten gea, gure personajia dan antzeko kontestuta. Eta orduan jendia ezautzen dugu, eta galdetzen ibiltzen gaur kotilatzen da, nola bizitzatezuek, eta ze sentitzezu, eta mendikan aurrea zure bizitza nola ikustezu, eta zuaz poliki-poliki hor sartzen eta personajian papelian. Teatruan desberdinagoa da, zeni adibidez, igual gorputzakin egiten dugu lana gehiago, zinean ebe baino naturalistagoa da lana. Orduan teatruan jolastezu gehiago, ze fisikalidade dakan zure personajiak, baitare ze estetika, zure irudi asko aldatzen den edo ez, hola apur bat, oso divertigarria da. Zeintzuk izan dira zure karrerako momenturik gogorrena eta gozoenak? Momenturik gogorrenak, gozoenetatik hasiko naiz. Momenturik gozoenak, hasiera izan zen oso gozoa, ze heldu nion lanari ilusio pila batekin, orduan hori da oso bizipen berezia, nik uste dut denontzako, ez? Hasierako ilusio guzti hori, eta ematen duzun energia guztia. Gero, proiektuz proiektu egon dira oso momentu ederrak, adibidez, 8 Olibeti poetikoak egin genunean, lehenengo antzezlana izan zala, gero Mundo Polski, erreboltaren ziaboga izan zen lan bat, non igual ardura gehiago izan nuen nik taula gainean da, hori kudeatzea ere zertzan oso ederra izan zen, lana ere berezia zen. Egon direla, momentu konkretu batzuk, non erronka bat daukazun aurrean, eta hasiera batean beldurra sentitzen dezun, baina gero oso ondo gauzatzen dezun, da orduan pozik atatzea bertatik, ez? Hor dago adibidez, ze momentu izan alda. Mundo Polski gero egon zen Kronika de la Noche Abierta, izan zen bakarrizketa bat, eta hori niretzako ere importante izan zen, batian ordubeteko lan batei, bakarrik nola aurre egin, gero, eske horren beste momentu daude, azkenean jendia ezagutzen jutia,
zini ezagutzia, telebistan lan egitea, azkenean deskubritzen jutia eta erronkei aurre egitea igual da netzako oso momentu derrak izan zienak. Eta gogorrenak izan die beti nolabait nik uste fantasia edo gogoiek errealitatean aterrizatzeutenian alde batetikan. Adibidez, antzerkiola imaginarioa amaitu zenean, bai izan zen apur bat gogorra, ze urte askoan izan zen nolabait nire eskola, nire familia, eta bukaera bat iristen da, onartu inberdezu, leku bat aurkitu berdezu zuretzat, orduan, netzatu ikaineru izan zen, ze momentu batera arte izan nuen nik leku bat, eta zuaz lantalde batekin, ofizioan, da batean da, zu. Eta orduan, aurkitu berdezu apur bat zure independentzia eta zure egiteko modua, eta hori izan zen, gogorra izan zen, baina gero opari asko jasotzen dituzu baita ere bueltan, ez? Gero oso momentu potente izan zen baita ere, Guardian Invisibleko pelikula estrenatu zanean, eta etorri zanean alako, Euskalduna naiz, eta zer programatikan sortu zen polemika guztia, ez? Oso bizipen gogorra izan zen, zeren oso bortitza izan zen, eta oso ezustekoa, baina egia da, holako gauzak enkajatzen juzunean, benetan opari asko datozela bueltan, da, igual niri kontatuko izan balidate, hau pasako zaizu, eta esango nuke nien naiz gai hori kudeatzekoa zer da hori, ez dut nahi, eta gero pasatzen zaizu, eta ikustezu, uste zeruna baino indartsuagoa zela, enkajatzen duzula bizipena, ikasten duzula asko, galtzen dituzula zure inozentzia batzuk, ikasten duzula kontekstuaren nolakoa dan, indar hartzezula persona bezala, eta nik uste dut momentu gogorrek orokorrian horiek hartzeutela, eta atzian opari handia da, hola. Holako zeu zen. Zure pausoak jarraitu nahi dituen norbaitik, balego zer aholkatuko zenioke? Imaginatzet aktore izateko grina dakan norbait, geldi ezina dela, azkenean, nik uste dut ofizioaren grina sentitzen zunean bai aktore edo bai ez dakizerrena, entzutia horrei, eta ikia bere bidia, zalantzi gabe, eta gero, preste egotea azkenean bizitza dagoela kolore askoz beteta, ez dela dena, izango ditula momentu batzuk ere, apur bat gogorrak izango dienak, baina asko ikasiko dula, eta sinestea bere ametxean, pazientzia handia izateko. Eta oso importantia dela baita nik uste dut nolabait, zere aktore ofizioak badazka gora bera asko, eta importantia dela zu barrundikane landuta edotia. Zure barrua apur bat lantzia eta ikasteko apur bat kudeatzen mugimendu guzti hori, ez dela erresa. Eskola batean gaude, zer hori itxapen dituzu eskola garaiaz? Oso onak, egia esan oso onak. Eta egia da, lehen esatizuten ekiela, baina antzerkiarekin bilduta badago, beti ustut eskutik hartuta izan dudan zerbait izan dela antzerkia, eta bai binkulatzet igual ikastolan eta zainigo atzen az igual ikastolan ingenunean lehenengo antzerki lan bat izan zen La historia interminable. Eta guatzen azor nienak ala personaje super divertigarria eta bai gogoratzen dut, orain oroitzapen ona daukat, aukera izan nula gainera, ni nintzen hori ere garatzekoa. Urte honean politiak izan zian. DBH lauen dauden ikaslei aurrean zaude orain, zer esango zenioke? Esango nieke, entzuteko benetan egin nahi duten hori. Benetan, eta ointxe bertan ez baldin badakizu ere zer den egire duzuna, lasai hartzeko etorriko delako erantzun hori, eta uste dut importantia dela norberak heltzia benetan barruan dakan bokazio horrei. Eta igual dia 5 bokazio, edo igual da bat, edo askotan igual krentzia asko dazkagun bizitza nolako izan behar dan, eta uste dut modu asko daudela bizitzeko, eta zuk zure horretan sinesten baldin badezu, eta ikusten duzu zuretzako osasungarria dela, heltzeko horrei. Azkenean zure bizitza eta zu izan bertzea zoriontsu. Eta hau izan da guztia, eskerrik asko Miren. Hau izan da gaurko elkarrizketa, eta orain Inigorekin eroberri batzuk azalduko dizkigu. Kaixo Peru, lehenengo eroberria da, bideo bat birala egin zen, nun ateratzen zen ume bat, kaleko farola batean, etxeko lanak egiten. Eta hori izan zen, bere familiak ez zuen dirua elektrizitatea daukan etxe bat ordaintzeko. Eta enpresaburu batek familiarekin geratu zen eta ekonomikoki lagundu ziren, eta,
Bai. Bigarren eroberria da, Txinako poliziak kotxe batean zerbait arraro ikusten zuen, eta gelditzean aurkitu zuten 72 txerri atzeko eserlekuetan. Eta azkeneko eroberria da Ibizako diskoteka batean, kuadrilla batek hiruku bata eskatu zuten eta kobratu zioten 90 euro. Eta normala da kuadrillari ez zion ondo iruditu eta denuntzia bat jarri zioten diskotekari. Ikaragarria, bai. Bueno, hau izan da gaurko eroberriak, eta hurrengo astea arte.